iritsi ginean momentu baten pentsatu genuena ume guztien ideiak eta erantzunak zilegia ziela. Eta orduan zilegitasun horretan ez egoela lan bat geizki, edo erantzun bat geizki. Baizik eta bere era zala. Saiakera berezi bat egin ginuen neutralizatzeko diskurso hori generoen aldetik, emakumeak edozein postutan egon leizkela eskupetakin, bai kainoiak eramaten, bai antolaketan, bai edozeinetan. Nik hainbat kritika entzuten ditudanean, esate, baina hemengo lantegiak joaten dira kanpora. Han enpresa montatzea lanesku merkeagogatik. Hango baliabideak onaratzen ditugu. Dana kuestionatuko dugu mundua orokorrian nola dagoen, ze desoreka dauden, zeinek zor dion azken fin baten, edo ezin dugula bakarrik alde bat begiratu. Berdintasuna. Berdintasuna izan lehike Pilar Etxanizen izenan onduan jarteko hitz egokisa. Anistasunan aldarri xainaz, era berian berdintasuna dako helmuga bere ekintzetan. Berdin eskolan, genero kontuetan, edo herrixen arteko harremanian adibidez. Jarraitu bidean urraren daukaden, eraman zaituzten hitzera ez gelditu. Pilar Etxaniz irakasle izan da 40 urtez. Antzuola bere herriko eskolian bilakaeria ezin jaulertu Pilarren ekarpen barik. Pilarren eta beste hainbaten ekarpen barik. 80ko hamarkada hasiria esan. Eredu pedagogiko barri baten murgiluzian Antzuolako eskolan, eta egunez egun fandia, doiaz, euren hezkuntza modua eginaz, arrakastaz. Testu liburu barik ikaslien euren jakiminen araberako proiektuetan oinarrituta, proiektu horren bitartez edukisak, matematikak, historia edo hizkuntzak adibidez landuaz. Sarreran ikusten danez erakusketa bat, eta hori da gure eskolan gela bakoitzian egiten den proiektu bakoitzak hartzen daben azken forma. Beraiek aukeratzen dute gela bakoitzean gai bat lantzeko, gai ziero librean, eta horren arabera irakasleak egiten dute edukien programazio guztia eta abar. Eta orduan, beko erakusketan ikusten da horrek 7 urteko ikaslea die, bigarren mailakoak, eta ikusten da diela kontzeptu geometriko batzuk lantzen, hor zeren alde batetik borobila eta diametroa eta pi zer zan eta guzti hori, zeren lan batzuk eskalan indakuak, zeren lan batzuk idazketa, irakurketa eta idazketa eta guzti horrek bai, inkluso, esango nuke, historia pentsatu daiteke ikasi dutela o irakurri dutela zein zan Galileo, ze gertatu zitzaion bere egia esatearren, eta guzti horre dana, azkenian diela kontzeptuta eduki oso potenteak, arlo sozialetik, baloretatik, gainera matematika, hizkuntza, eta horre danan dare hor. Ematen die, momentu berean, simultaneoki, ematen dire guzti horrek. Bizitzan ematen dan bezala. Eta gainetik, oso emozio asko jasotzen dira, ze momentu asko oso emozionagarriak egoten dira. Ez da kabitzen, hori egin zioten edo ez dakiz zer da. Umeak orduan bizi dute asko zer realismo gehiagorekin eta emozio gehiagorekin. Eta, beraz, ero motivazioa handiagoa izaten da. Eugenio Sasietak eta Jesus Mari Matak badakoi eskoliak landutako eredu berez izan barri. Pilarrekin batera irakasle izan zan lehenengua, eskolako gurasua bigarrena. Eskola tradizionalean ze ikusten dugu, ikusten genuen batez beduke ikasitakoan, ezaguera
inposatu egiten zitzaigula. Nolabait, guk ez genekien ezer, umea ikusten da ez jakintxu bezala, eta nolabait, eskolak egiten diona da informazioz jantzi, informazio mordo bat erantzi. Horri txuri bat baliz bezala, eta hori betetzen joan. Gure plantamentuan, umea protagonista da. Hasieran zalantzak zeuden, eta gurasoen artean ere kezkak, gure umeak ez dituzten konejio bezala hartuko. Ni aitza moduan, ume bat ikutzen duzunean onena abizu beranako, ez da? Egon ziren, lako bildurrak, kezkak, irakasleen artean ere azkenian zan erronka bat. Beste metodologietan ematen du ez duzula ezer demostratu behar. Baina zerbait diferentea egiten hasten zarenean dana demostratu behar duzu. Umearen gandik hasten ga. Ze nahi duen, ze ideia dauzkan, eta gero sortzen den prozesuan eta aurre egiten dien, aurre egin behar dien erronka hoiei, horra agertzen da umearen dimensio intelektuala, araizoi aurre egiteko gaitasuna, eta bar, eta bar. Geizki edo ondo dikotomia hori gainditzea. Iritsi ginean momentu baten pentsatu genuena ume guztien ideiak eta erantzunak zilegia ziela. Eta orduan zilegitasun horretan ez egoela lan bat geizki, edo erantzun bat geizki. Berak dana, berak izatez zela dan, baloratzea eta berak ematea daukan honena, ez da? Era asko, modu asko zeren gauzak egiteko eta pentsatzeko, beharrezkoa zala komunikazioan jartzea modu guzti horrek. Umen arteko interakzioa ez da kompetitibidea ikuspegitik planteatzen, baizik elkar ulertze dinamika batetik. Eta hortik irtetzen zen, zertan gareado, zertan ez zalantza daukagun, zalantzen aurrean zer egin, eta beti modu kolektiboan, bakoitza bere lan egiten du, baina erronka kolektiboa da. Guretako pare bat izan da eskola hau, zeren benetan hori propiziatu dabe. Erak kontatzen dabe, pedagogiko zenbat gauzakin dabe, baina azken finean da, erak direnak, erak izaten lagundu dietela, izaten gure semiei. Eta hori da kristona. Ume bakoitza izen leike libre bere pentsamentuakin da bere izaerakin. Zer bestela beti pasatzen da, areko beto daki, ni isildu ingo naiz. Edo, arek esan du hori, eta zela oso argia da, nik esango dut berdina. Nahi genuen hori apurtu eta bakoitzaren gaitasuna bermatu eta batez be biztarazi, eta ume bakoitzape sentidu zezala, bere ideiak importantea zirela taldearen dako eta proiektuaren dako. Gai bat edo errealitate bat aztertzen ari direnez, errealitate hori ez da orain sortutako fenomeno bat, baizik errealitate hori historian presente egon den zerbait izan da. Orduan, zer gertatzen da, dagola gela barruan dimensio bat, gure pentsakera zein den jakiten, eta hori da helburu bat, guze pentsatzen dugu jakitea, edozein erronkan aurrean, baina jakin behar dugu baita ere, errealitate hori ulertzen saiatu diela historian zehar. Orduan, esango genuke, gu pentsatzen dugun horretatik, pasatzen garela beste batzuk gelatik kanpoan daudenak ere ze pentsatzen dute. Adituak ze pentsatzen dute, historian ze pentsatu izan duten garaiaietako adituek, eta hori konektatzen da gure pentsakerakin. Zorionez, urteia asko pasagu dira, hasi ginenetik, eta oin umearek guraso bezala datoz eskolara. Orduan ja badaukagu urte pila bat demostratu dana, eskolatik irten da, ez dutela aparteko problemairik. Ez hori bakarrik, esango nuke eta guri beste eskoletan irten diranian eta esaten ziguten ere, adibidez, taldean lan egiteko, zentzu kritikoa, autonomia lanerako, ez konformatzea azaleko ezagupenarekin, zergatik eta guzti horrek
bere buruai planteatzerakoan, eta igartze zala zerbait gehiago zeramatela, ez? Eta azken finean guk nahi dugu, hemendik irtendakoa nahi genuen, akademikoki ere ondo joatzea, baina baita garrantzia ematen genion, ematen zaio, persona garapen integral bati, soziala, personala eta abarrez. Osea, alde batetik erronka dagola, desio bat, ulertu nahi bat, mundua ulertu nahi dut, unibertsoa zelakoa da nahi dut ulertu nahi dut, artea zelakoa da zer den ulertu nahi dut, pintura zer den ulertu nahi dut, herria zelakoa den ulertu nahi dut, gerrak zergatik egiten diren ulertu nahi dut, hainbat gai daude, eta gai horiek sakontzen hasten garenean agartzen dira edukiak. Eta gizakian prozesuan ere gauza berak gertatu hori da. Orduan, hor bi dimensio daude, gaiak sakontzen edukiak lantzen ditugu, bai matematikok eta bat, baina edukiak eurak ere laguntzen digute errealitate horiek ulertzen. Erak disfrutatzen handia ikasten. Erak gaur egun karreria ikasten ari dira eta ikasten disfrutatzen ari dira. Eta hori hemen ikasi gabe erokin. Bueno, ni egia esan kriston suerte aukidet, inguruan Pilar aukitzea. Pilar eta Pilar moduko beste batzuk ere bai. Gure helburua da, gelako komunitate horren ezaugarri bat izatzea ezagutzeko desioa. Eta nik uste dut hori geuri ere pasata, irakaslegoari pasauta, dinamika berdinetan ibili garela, ez? Gu hasieratik hasi ginen emozionatzen egiten ari ginenakin, konpartitzen egiten genuena, eta emozio hori bizitzen eta sentitzen eta abar, nik uste dut Pilar izan dela elementu importante bat, pertsona importante. Bada denpora bat Pilarrek erretirua hartu ebela lanetik. Dana dala eskolatik gertu jarraiketan dau. Batetik, hain euren asentio eta egin dauen proiektua ez talako hola egun batetik bestera asketan. Bestetik, baita sarri faten dalako eskolara bere iloba baten umiak jasotera be. Harreman estua dakoin izeba ilobak dia Pilar eta Maia. Betidanik euki daue. Eta Maiak aitorketan dau. Gizarte gaixenganako bere sensibilidadia bestiak beste tia handik jasotakoa da. Feminismo erekikua, adibidez. Txiki-txikitatik akordatzen naiz, etxian sukaldian aitzaitza nere gurasuak eta tian egote ziela, ez? Baskaritan gizarte gaia desberdinen inguruan debatitzen, hausnartzen, diskutitzen inkluso batzutan. Eta nik batia beti ikusi dut, justizia sozialan aldeko aktivista bat. Niretako betian nik izen da emakume referentziazko bat, beti eukidot erlazio berezi bat berakin, txikitatik, adibidez azkenengo martxoak 8 oso emozionantia izen zen. Aurreko gunean bisoke Baskalostian umia jaten emun eta gero ibili ginean zinta more pila bat mozten, gero gure beste ama, beste lagunen artean banatzeko, lankideen artean banatzeko, atera ginen gure erratzak, atondu ginen gure fatxada, eta akordatzen ez gero gabian elkartu ginean oso emozionantia izen zala, izen zen egun bat benetan indartxu sentitzeko egun bat, ez? Eta nik uste dut hori be asko erakutsi dozkula baitxa etxian, oin, klaro, bi ume dauku, neska eta mutila, orduan genero kontuetan tia beti eukida hortxe begisa hor jarritxa, ez? Ipuin mordoa dauku feminismoan inguruan, umiei kontatzekuak, hori berak aportautakoa da, ez? Neri oin naizena, oin daukaten sensibilidadia be feminismoan eta genero kontuetan hortik datorrela, ez? Beti hitz egin du gai horretaz eta ez hori bakarrik. Nik uste dut
gauzaiek transmititzen diela emozioz, eta ez bakarrik hitz egiten, eta hori tiak beti bizi izan dau emozio handikin, pasio handikin, eta orduan hori nola ez da transmitiduko ez. Gure ondorengo belaunaldia ikustean, da familiakoa baldin bada hobeto, are gehiago, ikustea niri hainbesteko ez dau jaten gauzak erok orain argi eukitzea, posgarrixa da hori, oso posgarrixa da. Horrekin bakarrik, konpensatzen da indako lana burua usteak eta historia guztiak. Berdin irakaslia izan naizenez, sentitzen naiz oraindik, ikasle horiek ikustea ere, beste, gazteak izan arren, beste mentalidade bat daukela, berdinzaleak eta konpromiso personalak hartzen dituztela, eta olako gauzak ikusteak da izugarria. Jarraituko dugu, baina behintzat bide lagun gazteak dauzkaguia. Lehengoan esaten zidan, eta hola da, esaten ari gara neska gaztei kontuz ibili, kontuz, hitz hori beti da pixkat personia atzera egin edo limitatu egiten duena, ez? Eta berak esaten zuen, ni ziero ados nago, saiakera berezia mutilarekin egin behar zala, esateko kontuz egiten duzun zuk, neska batek, o mutila izan dabe, ez badu nahi, edo mutilari ere eragitea, ez mutilaren gan eragitea, eta indarra ipintzea pixkat mutilaren portaeren prebentzioan. Neska karga asko hartu dugu, eta hartzen ari dira gazteak ere, eta beraien ardura bakarrik ez da. Hor problema handiena da erasotzailearena. Eta hor ezitu beharra dago. Feminismoaren ikuspegia hartuta, eta esan dugut gai transversala dela, sortzen jatzuolako antena feminista moduko batzuk. Eta nahi barik errez, ikusten dituzu rol ezberdindua, matxismoan undagon da, gauza guztietan. Adibidez, Antsolako alardia, nik ikusten dut baita oso maskulinoa zala, buruzagian diskursoan adibidez, eduki oso agresiboa zeuden, oso maskulinoa, tradizioz maskulinoa konsideratzen diran balorietan oinarrituta. Genero berdintasuna, Pilarren beste kezketako bat hortaz, eta berdintasuna generalian, pertsonen artean, edo zein dala euren jatorri edo pentsakeria. Mairuan alardia 19. mende bukaeratik egiten da Antzuolan. Herritarren parte hartzia beheruntzoiala eta 2006an udalak eta alardian kultura elkartiak ikerketa bat enkarga botzain eusko ikaskuntzari. Ze iritzi ukain Antzuolarrek alardiari buruz. Ze esaten guztaiken alardetik. Ondorixuak ezaututa, alardia berrizketako lanian hasi zian, hainbat herritarrekin batera, horreitako bat, Pilar. Orduan saiakera berezi bat egin ginuean, neutralizatzeko diskurso hori generoen aldetik, emakumeak edozein postutan egon leizkela visualizatzeko, ikustarazteko, bai eskupetakin, bai kainoiak eramaten, bai antolaketan, bai edozeinetan. Beraien borondatea zan mugarri bakarra. Eta horrekin batera gure alardea kultura ikuspegitik oso mairuaren figura bera eta errepresentatzen daben kultura gutxietzi itxesan, jartzen zan, mairua jartzen zan astuan, buruzagia jartzen zan zaldian,
jantziak mairuaren kasuan zian zikinak, zien baldarrak, eta abar. Eta orduan beste gauza bat egin genuena, zan hori parekatu, jarri mairua tokatze jakon lekuan, hau da, kalifa bat baldin bazan, kalifa moduan jantzi, eskolta ere gehitu, musika ere jarri genion, musika mairua esango genukena, eta hoi kalian aurkezten dana, behintzat kultura artekotasunari begira parekatua dago. Hola, ¿cómo estás? ¿Muy bien? Muy buenos días. Bien, aquí un gusto de tu visita. Euskadiko emakume musulmanen integraziorako alkartian eskola bat da hau. Alkartian izenak berak esaten dauen modura, emakume musulmanei gure gizartian txertaketan lagunketia dako helburu, eta eskolak emuten dituzte horretarako bestiak beste, oinarrizko hizkuntza ezagupenak lortzeko adibidez. Jamila ezautu neban bilera batzen, erakunde ezberdinak geunden bilera, ni orduan zarrazakerian parteide bezala joan nintzen bilera horretara, eta helburua zen munduko arrosak jai bat, integrazio jai bat antolatzea, eta hor, elkarrekin egin lana, euki ginoan hitz egiteko aukera, eta hola pixkanaka joan ginean ezautzen. Gero beste behin ere elkartu ginean, baita bilera baten kasu honetan bizilagunak proiektuaren inguruan, hori da familia autoktono eta kanpoko batek elkarrekin baskari bat egitearena, eta hortik ezautzen dut eta pentsatzen dut, harremana mantenduko dugula emakume bastante potentea iruditzen jarri. Yo os presento a Pilar, y Pilar, si fuera para mí, yo la haría un estatua, ¿no? Por toda la trayectoria que ha hecho, por todo, ¿no? La colaboración que ha hecho. Hubo, ¿no? una fiesta aquí en Alzuela, ¿no? Que era de la fiesta de cristianos y moros. Y me comentó que cuando se hacía el proceso toda la fiesta, ella no le cuadraba, no le gustaba, ¿no? Cómo se hacía, cómo se trataba el que se supone que era moro, ¿no? Porque le ponían en un burro, luego le decía que al terminar tiene que pisar su turbante. A mí, por ejemplo, como mora, ¿no? Me duele si veo esto, ¿no? O cualquiera, ¿no? Le va a doler esto. Pero que una persona de otra cultura que le dolora esto, eso significa mucho, ¿no? Significa que esa persona tiene muchos valores para enseñar, ¿no? Si tenemos solamente 10 personas como Pilar, no sé qué haría, ¿no? ¿Cómo sería de verdad el mundo? Empatia sentitzen dut, txat kostatzen, ointzat alegintzen naiz, enon lekuan jartzen, eta nik zehingo nuken, Marokora junda, besteginora junda, hizkuntza jakin barik, lanik barik. Estas personas sí que aportan, que construyen, ¿no? Que te dan, como siempre he dicho, que me dan la fuerza, y como hay también muchas mujeres que te apoyan, te sientes que te están abriendo, ¿no? las puertas, los brazos, y tú ya eres la bienvenida. Solamente eso, dejarte sentir eso, es muy importante. Normalia zaila izaten da, laguntza handia emutea, ze daukizken arazo handiziena die etxe bizitza, rekurso ekonomiko gutxi, eta abar, ezin jako edan nahi lagundu, eta ezin zaie maila horretan personalki asko lagundu, eta gainak kontu ez da, inbeste personalki laguntzea, baizik eta gizarte moduan erantzun bat ematea. Hay gente también que no critica, pero critica ¿por qué? No es que porque también es mala, ¿no? Critica porque no sabe.
desconoce, no sabe si la persona está pasando por allí, no sabe si está cobrando ayuda, igual ni siquiera lo está cobrando, solamente el hecho que es emigrante está cobrando una ayuda, ¿no? Nik hainbat kritika entzuten ditudanean, esaten, bueno, baina hemengo lantegiak joaten dira kanpora. Han enpresa montatzea lanesku merkeagogatik. Hango baliabideak onaratzen ditugu. Adibidez, koltana, mobilak egiteko, han esplotazioa jasatzen lortzen da koltan hori. Edo kafea, han bi txakur handiz ordainduta, hemen ordaintzen dugu 20 aldiz gehiago edo 50 aldiz gehiago. Orduan, hango baliabideak nahi ditugu, baina jendea ez dugu nahi. Orduan, nik esaten dut bueno, jugamos todos o rompemos la baraja, erderaz esan da. La inmigración es un fenómeno natural, ¿no? Que aquí en el País Vasco se emigraron, ¿no? a Argentina, a otros países. Y a mí me he coincidido con gente que se emigraron y tenemos las mismas, ¿no? Me sentí que estamos en la misma, ¿no? La misma situación en el tiempo que ellos se emigraron. Cuando me contaban, es lo mismo que yo siento, pero ¿qué es lo que siento? A veces me siento bien, a veces me siento mal. Eta ulertzea anistasuna danondako dela positiboa, ez bakarrik erondako, seguretako be positiboa da, asko ikasten da, eta nik uste dut pertsona bezala ere hobeak egiten gaitula, ezta? Besteekiko harreman horrek, elkar ezagutzak eta abar. Pilar Etxaniz, emakume konprometitua, beti zerbaiteatik lanian, gauza bat baino gehiagoatik aldi berian, mundu hobe bateatik, gaur egunean adibidez, baita pentsinuengatik be. Laguzar bat ikusi nuen Donostiako lehenengo manifestazioan da, esan zidan, joe, ez gaitxuela bihar deskansatzen, ze justo, igual, oindala 40 urte, ibili ginanok hezkuntzan, Euskal Eskola Publikoaren alde, lan berdina, soldata berdina esaten genuena, eta hainbat aldarrikapen, iritsi gea jubilaziora aldarrikapenak egiten. Eta hor garen, ikasi genuen aldarrikatzen, eta oin bintzat hori badakigu egiten. Eta gaztei ematen dien gogoa, baita ero kalea irten eta eron eskubideak aldarrikatzeko. Ez da momentu baten jarri naizela eta esan dutela oin konpromisoa hartzen hasiko naiz. Ez, bizitzak eraman nau. Horta, egisa esan, igual bai eukidot, inguruan da munduan gertatzen dien gauzarekiko interesa, jakin minori ze pasatzen den, eta baita jarrera bat igual hausnartzeko zergatik pasatzen da, zergatik hau, zergatik beste, eta bueno, zure buruai galdera batzuk itzen jatzunean, saiatzeza erantzunak ere bilatzen. Importanteena pentsau jat, nire buruakin egotea ondo, lehenengo. Batzutan ez da erreza, batzutan ez beti kontraesanak euskatzu edo beste batzu zer pentsatuko duten, baina bueno, gauza horreganak gainditzen die eta bueno, adinean aurrera goiatzen heinean errezagoa da. Ikasten duzulako asko zure bizitzan.